Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora, gaur kontan sakanara. Urdiaina etorriga Ganibet taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer duen kontatzeko moderno hauek. Guazen! Txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro baten zatzaukaten. Txorieri mintzo zen, xoro baten zatzaukaten, ez zekien irakurtzen jendeen liburutan, baina ongi bazekien zeruko seinaletan, ta jende bihotzetan. Txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro baten zatzaukaten. Txorieri mintzo zen, xoro baten zatzaukaten. Aurrek zuten harrikatzen, zargaztek trufatzen, etxekoek bere kongi, laneko baliatzen, eta goxez pagatzen. Txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro baten zatzaukaten. Txorieri mintzo zen, xoro baten zatzaukaten. Hila zoroa bakarrik ta ehortzi, etzenan kristau bat ere, salbu lau hilketari, ta beza kantari. Iobian ez hartzean, aizea zen gelditu, xoriak ziren isildu, zerua zen goibeldu, ta jendea ordu. Mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro baten zatzaukaten. Txorieri mintzo zen, xoro baten zatzaukaten. Txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro baten zatzaukaten. Txorieri mintzo zen, xoro baten zatzaukaten. Bueno, gaztek, noiz eta nola sortu zen Ganibet taldea? Bueno, sortu, ofizialki sortu zen edo publikatu genuen iazko maiatzan, 2023 urteko maiatzan, baina zerbait hasi ginen egiten urte bereko, urtarrian, ez, edo abenduan. Urte bukaera aldera, eta urte hasieran hori izan zen elkartu ginen lehenengo aldia, eta sortu zen, biok elektrotxaranga berdinean gaude, eta berak horrelako nasketa edo remix modukoak egiten zituen, eta autotunea probatu nahi zuen, eta elektrotxarangako entsaio batean komentatu zuenean norbaitek nahi zuen probatu autotunea, eta ni aurkezten nintzen, aurkezten nuen neure burua, eta hola hasi ginen. Besterik gabe lehenengo guneak kafea hartu, eta hortik, horrela ja. Eta zeintzen helburua hasiera hortan? Zen esango zenukea, esperimentazioa garbi dago? Bai, pixkat esperimentatu eta jolastea zen, ez? Bai. Hortik, zuek egindako remixei batzu igual hautsa jartzea, eta... Bai, hasieran helbururik gabe edo helburua zen hori,
divertitza dongi pasatzea, ze hori, nik egiten dituen remixak edo nahiko kutrak etxean, eta emateko beste buelta hori, deskaratu non autotunea, eta hori, aurkeztu zen voluntario bezala erabiltzeko, eta bai, zen remix horiei beste buelta bat ematea, eta horregatik hasi ginen hasieran bertsioak egiten, ez geneukalako, helburua zen jarraitza edo zer egitea, zen txinbaz, frogatzea, eta horregatik lehenengo abesteak dira remixak, eta, ikusteko pixkat, jendeari gustatuko ditzaien edo ez, pentsatu gabe pixkat hori, aterako ditugu, eta gertatuko dena, pentsatu gabe aurrera gozer egin, eta hori zen pixka bat hasiera ez. Eta taldea zarete biak, ezta? Eta ze adintarte duzu gutxi hora bera? Nik ditut 23, eta Maiorrek 20 urte. Oso ongi, eta izena nondi dator? Ganibet izena. Argo gara nahiko, ez dakit esan, prekario, desastre, eta orduan, iritsi zen un momentu ja genituela abestiak, eta ja geneukan, de hecho abestia geneukan nola argazkiak edo portadak eginda gutxi gora bera, eta falta ditzaigun izena. Eta, egin brainstorming modukoa, baina brainstorming izan gabe, eta azkenan, zijoazen gerturatzen datak edo pixkat gure hori jarri genion data, eta esan garen, Ganibet dela hitz bat sonoritate hona daukana, eta gustatzen zaiguna nola den, eta ez dauka, jendeak ez du asko ezagutzen, orduan zen pixkat, hori, zentzuz bete dezakegun zerbait, Ganibet pentsatzean lehen, orain ere, jorrek ez dugu, ez gaitu ezagutuko, baina lehen gutxiago, eta Ganibet ez dakit jendeak zer den, pixkat hori izatea zerbait txupero, en plan, maia, jendeak kontaz duen bai batean, Ganibet, gaur egun ez dakit, lehen gutxiago. Katalanez da, ezta? Euskeraz ere bai, Bai, paratzen erabiltzen da. Bai, ez dakit, da katalanez badago, gero ere euskaraz ere erabiltzen da, eta ez dakit beste hizkuntzan ematen erabiltzen da, baina euskaraz existitzen da, Ganibetitzen. Ganibeta. Ganibeta, bai. Labana, ezta? Labana, bai. Oso ongi. Eta, baduzue filosofia konkretu bat joaten zatenen ensaiota, konposatzeko garaien, kontzertuta joateko garaien... Entsaiatu, igual behatzo, esku batekin kontatu egin ditugu entsaio guztiak, ze hori justo duela urte bat eman genuen lehenengo kontzertua, eta kontzertu horren aurretik bai entsaiatu genuela, baina gero bai izan dela pixkat utzi pasatzen, kontzertuak ere bihezten ziren pixkat entsaio, eta azkenaldian ere ensaiatzeko demorarik ez daukago. Zenbat, uda hontan, zenbat, 2 aldiz. Ensaio? 2 aldiz. Igual bat. Eta zenbat kontzertu? Dalako zerbait. Bai, eta beti da berdina, entsaiatzera etorri eta premia daukanak pixka landu, eta letrak ikasi, ze letrakin ere nahiko tela, baina esan duen bezala nahiko desastre, nahiko guztiak horri begira, nik uste kontzertu asko bihurtu direla entsaiatzeko deina ez entsaiatzeko moduan, baina bai entsaio... Bai, azkenean amika kontzertu dira. Hor tarten ensaioak, bi ensaio hartzea, imposiblea litzeke, egun gehiagi. Igual kanta batean igual premio badin dauka kanta batek bai ensaiatzen genuela. Eta gero ere bai aldaketak eman direnez, lehen ez genukan musika instrumenturik, lehen zen dena base bat eta bi ahots, eta orain bai sartu ditugula hainbat musika instrumentu eta hortarako ensaiatu genuen. Baina, ala ere bai nahiko justu. Tal nik badakit, baina ze musika instrumentu sartu dituzu da? Sinte bat, piano moduko bat, eta ekainek gitarra elektrikoa. Oso ongi, eta repertorioa, esan duzuenez bertsioak dira asko, baina zuen abestiko ega dituzu ez da? Bai, 4 dira, 4. Bai, 4, eta beste guztiak, coverrak edo bete balko da pixkat ere horrein goz, ez? Repertoriaren, hasi ginen, esan dugun bezala, gutxiak ez, baina pixkat ez dugu denbora askorik, dugu elektrotxaranga, orduan udan elektrotxaranga eta Ganibeten artean ez daukagu denbora askorik hori ensaiatora dedikatzeko, eta gero aparte abestiak egiteko edo prestatzeko, badago lan bat atzetik zer da, ez da igual gitarra bajo bateria formatu batean, igual errezagoa da abesti horiek egitea edo prestatza abestiak, baina behar da aurretik instrumentala prestatzea, orduan ez da inerreza, eta bai orain artea ari garela egiten repertorio erdi itxi bat bezala X bertsiorekin eta lau abesti propiorekin,
eta nahiz eta bertsioa gehiago ditugun, erabaki dugu gehiago ez igotzea. Ze ez dugu izan nahi remix talde bat edo elektroberbena bat, esan nahi dugu izan gure abesti berbenak, eta ordan hemendik aurrera intentzioa da abesti gehiago sartzea gureak, baitugulako batzuk prestatuta, baina hori, printzipioz dagoena da. Hori. Baina ongi ez? Bai, gustora. Igual ematen duen, eozin taldetan erresa da ez, sondazen bezala ensaioa visualizatzea. Honek daukena da, etxeko lana beste modu batekoa dela ez, base prestatu behar die, guzti hori konposaketa lan bat da. Bitako zen egiten du ekainek, ez da ulertu dutenez? Bai, orokorrean bai. Eta ikasi zinun hori, ikasi zinun soinue, edo nondik datorki izo? Orain ari naiz soinua ikasten, baina izan da urten. Eta daramatzat abestiak egiten elektronika modan, ezagite 2 urte eta piko. Eta hori nintzen gustatzen zitzea delako gari abestiekin frogatzea. Eta pixkanaka joan nintzen ikasten, ikusten YouTubeen gauzak, gero ere gauzak frogatzen. Eta gero orain ari naiz ematen, beste buelta bat, hemen geratzen bazara dakizunarekin, geran zara komontikoa, orduan, bueltak eman behar zaizki eta parte horretatik baduka lana, baina, gustora. Eta zuen abesti egiten dituzuenen, rol banaketa zein da? Letrak norbatik ingo ditu, edo banatzen dituzue bin arten, edo nola gelditzen da hori? Orain arte hori, esan dugun bezala nahiko sobre la martxari gara egiten, eta momentuz ditugun letrak eta bai direla nireak, badaude bien aportak, baina nagusiki nik eta gira da topaguneko abestean harrapatu gintuela abadi bat jartzegatik azkeneko abeste atera duguna. Izan zela oso erlojuaren kontra, orduan ez genuen izan denbora, gainera ni nengoen Bilbon, amaiur zegoen Altsasun, eta horri izan zen gehiago adibidez behar bati erantzutea abesti bat egitea baino, baina gira da orain hori udatik arago, uda pasatzen denan, enfokatu behar dugula beste modu batez, izateko, beste buelta bat emateko, eta izateko hain prezipitatu, impulsibo bat, izateko pausatuagoa eta bateratuagoa bezala, uste dela garrezkoa. Eta nik uste geruela uda iristean izango genuela denbora, denbora izango dut, baina harrapatu gaituenez kontzertuekin eta kontratu gara, kontzertuak eta ensaioa edo sortzea dela nahiko zaila dena eramatea batera, eta nik uste hori izan dela, niri txokatu edo ez nuen uste horrelako zerbait. Nik uste denbora izango dugu denetarako, eta ez dela izan. Danpla, izango du kontzertua, eta gero, ditugu 4 egun liburorako kontzertu arte, baina izan da kontzertua, bat duzu kontzertua, eta bukatzen da, eta duzun azkeneko gauza da, berriz ensaiatu edo jartzea musika egiten, ze atxeden ere beharrezkoa da, eta harrapatzen zaitu denborak, eta azkenan hobe da deskantzatzea. Eta zuen letratan ze topatu dezakegu? Zuzala idazten dituzen hasen oso? Ez dakit laburpen bat indikeken... Gaur egun ditugu letra ikusita, nire konturatu nez, ez dakit daiko monotematiko ez dakit, baina bai hartzen ditu dela, hainbat tematika direla ez dakit, denbora orokorrean, eta gero denbora horrek nola eragiten digun modu ezberdinatik daukagu korapila beste adibidez dela errutinak edo gizartak edo sistemak nola eragiten digun guri eta nola erabiltzen den gure denbora edo zer egiten dugun horrekin. Gero adibidez berriz esnatzenek tratatzen du denbora dakit gehiago harremanen partetik edo pertsonak nola aldatzen diren denborarekin edo gure ikuspuntua horrekin. Eta gero adibidez topagunek abesteak ere hartzen du denbora, pesatu bat naiz. Eta horri gehiago hori tematika bera jarraituz dakit rutinarena edo berriz ere sistemaren kritika bat. Eta gero dugun beste abesti bat eguzkilore bat gauez, hori da gehiago dakit esan maitasuna abesti bat edo pixka bat romantikoagoa. Esaten galera bat iguruz hitz egiten du ez. Maske galera pertsona baten garrantzia. Labur bildu ez dugu asko hasik. Hor dago ez, tema personalak ez, esango ginuke, eta kritika sozialare bai. Oso ongi, eta repertorio aukeratzeko garaien, ez dakit abesti berri bat, bersio berri bat sartu behar duzuenen, nola da prozesua? Ez dakit, hemen ekainek agintzen duen, edo amaiurreke bai badauken bere
hitz aukera? Jarri ginen lehenengo aldian, igual bota genituen ez emat, 30 kanta egin genituenak edo iruditzen zaizkigunak, honek izan dezake. Bai garela pixka bat nostalgiko eta folkloriko, orduan bai hasieran jo genituela kanta zarretara jo genuen pixka bat, hor sortu zen txorieri, eta berriro ere kantaia altxatu taldearena da, eta altxatu taldea ez dago. Orduan bai jo genuela pixka bat atzera, eta gero, nik uste direla denak aztuak ez, baina nahiko pasatutako abestiak. Zurezetik ere izan zen, guazenen bertsio hartu genuen, guazen zarrekoa, Gabero ere bai, pixkat jo dugu atzera ez, pixkat, igual aztuta zauden edo kanta horiek, berriz ere plazaratzea, edo, gainera guri gustatzen dizkigu, orduan guretzat da, temazo bat jotzea beste modu batean. Eta gero sartu genen tapia ere bai, akustikoa. Sartu genen tapia akustikoa bai. Nik uste dut bertsioen... Baina hori zen ensaio batean. Bai, super horregatik, pentsatzen dugu itu gauza pila bat, da pasara bat, jaten da baika buelta. Baina nik uste dut bertsioen kontuan daukala influentzia gehiago aukeratzeko abesteak Amaiurrek nik baino. Zer daukako bastante más repertorio eta adibidez berriro izan zen bere ideia. Eta, beste gehiago ere bai, zuretzak ere bai. Eta tapiaren ere bai. Eta hori nik uste dut bertsioetan Amaiurrek bai agintzen duela gehiago dauzka bastante puntazo. Deba karpeta asko, Spotify. Adibidez, besamotza bai atela zela, entsaiatzen dugunean igual entsaio ordu bateko balin bada, entsaiatu barrez dituguna bestiak, gustatzen zaizkigulako, eta horrela sortu zen besamotza. Hasi ginen kantatzen biok, zerbait egiten, eta pentsatu gonen ere bai, gure kontzertua dira nahiko kainero, orduan momentu lasai bat sartzeko, eta besamotza jo genuen, genekien ez, azkar ateratzen eta hor geratu da. Eta hor Bai. Gero arte zena agur bihurtu da. Ies egin zenuen ezer esan gabe, zure presentzia ordezkatu dute. Bregi kristalduek damasai ezek, eguzki lore bat gauez, naiz ondoan ez bazaude, zerotik hasi beharraren, ezin egonaren menpe, musu lehortuak, argazki lausoak, ta isiltasuna utzi dizkidazo, oraindik itxi ez den zauriak mina, ematen dit galderak, zergatik joan zinen, zergatik joan zinen, zergatik joan zinen. Eguzki lore bat gauez, naiz ondoan ez bazaude, zerotik hasi beharraren, ezin egonaren menpe. Eguzki lore bat gauez, naiz ondoan ez bazaude, zerotik hasi beharraren, ezin egonaren menpe. Eguzki lore bat gauez, naiz ondoan ez bazaude, zerotik hasi beharraren, ezin egonaren menpe.
ze zailtasun topatu dituzuela esango zinuke? Azkenen talde bat martxan jarri, ensaio lokal bat topatu, produzitu bai iken duzuelako, ez da? Abestik gara bat ikuzue. Ze zailtasun esango zinuke topatu dituzuela bideo honetan? Topatu bali mauzuen, noski? Zailtasunen artean nik azpimarratuko nuke hori, abestiak sortzea edo abestiak sortzeko edo prozesua dela nahiko zaila edo desberdina zen. Ni adibidez abestiak sortzeko nago ohituago egiten bari, gitarra hartu eta abestiak sortu, eta gu bai bar dezkiola gauzei buelta bat baino gehiago. Zer dituz hainbeste soinu eta hainbeste aukera elektronikan, azkenan beti daukaz aukera hobetzeko edo beste goza bat emateko edo beste buelta bat emateko, dituz ere referentzia askoz gehiago soinu pila batekin eta zailagoa nire ustez, hori da dugu nik uste dut daukagu zailtasunetako bat abestiak sortzea edo nola sortu. Ze gero bestadetik ez dakit zailtasun asko gehiago. Izan dugu nahiko bide, zorionez nahiko bide erreza izan dugu. Gero ere bai aurrekari gutxiko estiloa da, ez esango nuke igual. Rock talde bat iken dozun momentun, dauzkezu ez dakiz emate eredu, nola baita esatatiken. Igual zuen kasun ez dena ala aplikatzen estiloagatik, ez da? Bai, uste du bai, hor egun bai daudela euskal estenan talde gehiago alaka, J. Martina, Merina Gris, Eire, Mirua, daude talde gehiago, baina egia da, edo nabaritzen dugu egiten baduzu abesti bat edo ja, elektronikan egiten baduzu, ja berehala esaten dutela, zarete J. Martina, edo zarete no sekien bezala. Eta igual rock talde bat egitean ez da gertatzen ze hori, daudein beste talde edo hainbeste referente zarra jendak izan rock talde bat, baina eskemen da, como egiten duzu, hau, eta ordan zara, hau. Ja dagoaz baduta, baina rock talde batan bai ez dela hori gertatzen edo ez hainbeste. Eta hori ere, referente gehiago daude eta gurean ez da hainbeste referente gaur egun, gero eta gehiago, baina ez da hainbeste. Hori egia da. Eta nola laburtuko zinuke zuen estiloa? Beti da hemen galdera zaie, oso zaie, baina... Bai urt? Lehitzen hiperpop hortik, ez daukagu ez dara zehaztuta zer nahi dugun. Beti da, nien igual, kanta pixkan, ez dakit horrela hobeto igual, pixkala saiago hau ez igual. Ez daukagu, nik uste dugu zela ere bai, ez dara guzta, jotzen urte bat eta talde moduan ere urte eta gutxi orduan nik uste bagoa zela deskubritzen zer nahi dugun, zein den gure estiloa eta ez dugu zehaztu nahi ez dara nik uste gustatzen zaigun egitea eta hor guztia etortzen denari ondiko eta ez da lako zagoz. Eta bada, bestiren bat edo, kontzepturen bat zuen kontzertutan publikoak errexago hartzen dona, zuek sumatzen duzuena publikoak erantzun gehiago ematen dona, ez dakit bertsio konkretu batzutan edo zuen abestitan. Hombre, nabaria da, galdera guztiak, kanta hori izan da pik. Osea, mundu guztiak orain badaki eta guai dago ere bai erantzun hori izatea. Zuena da besti hori? Bai, eta Irune dena. Eta gero, txorieri ere nahiko, jendeak nahiko ondo erantzuten du, eta polita da erantzun hori, eta ikuste ere bai, plazak dira nahiko anitzak, ez dagoela pertsona konkretu bat, dagoela adintarte handi bat, jende ezberdina, eta polita da ikuste elkarbizitza hori, eta jendeak eskertu izan digu ere, giro hori sortzea, plaza batzutan polita dela. Eta denetzako espazio dagoela gure kontzertuetan, eta hori gustatzen zait. Bai, nik ere igual gehituko nuke esatea, lehen ezen hainbeste gertatzen ze hori. Lehen ez gintuen inork ezagutzen eta ziren bertsoak eta jendeak bertsoak maite zituen edo gustatzen ditzen gehiago, baina nik bai nabaritzen dudala gero eta gehiago jendeak gura besteak dakizkela edo jendeak gura besteak abesten dituela eta horregoa iposten nahuela, posten dituela bastante, porque hori lehen zen bertsioak bota eta jazta eta bestak como sin más, eta orain desberdina da, aurrekoan Bilbon nabaritu nuen Eguzkilorearen abestian, jendeak bazekiela, jendeak abesten zuela, gainerazten da abeste superpolita kantatzen Amaiur bakarrik. Berriro ere, ikusen. Hori ere, bai. Eske Eguzkilorea da, zu bakarrik abesten tekatuarekin, eta jendeak jakite da, que guapo. Eta hori, gero eta gehiago nabaritzea hori bada polita, ikusten da jendeak ez dituela bertxauk maite dituela, baina ere gura beste gustatzen zaizkiola eta altzute dituela eta hori bai dela oso pozgarria.
Gainera hori ez, naturalki doa pisue hartzen, ez? Zuen abestiek, lehen aipatu duzuena, nahi zinula pixkoa bideratu hortara, zuen abesti propioak eukitzera tala. Bai, ze bestela bertsioak ongi daude, baina rato baterako. Azkenan talde batek ezin du beste taldeen bertsioak egitez bizi edo horretan egin guztia, ibilbide guztia, eta nik uste dut garrantzitsua dela gure egan sinestea, gure bestetan sinestea, eta hori, demostratzea bagarela norbait edo egin ditzakegula ere gura besteak eta jendari gustatu ez zaizkiola ere bai. Eta zein esango zinuke dela zuen taldeen bere izgarri bat? Ola, beste taldeekin konparitzen ez dena, aipatik ez da J. Martina eta jende hau. Baina, oitatik ere bere izen zaituen zerbait bada? Nik uste du, igual ari ez botatzen triple bat. Ota. Baina jendeak esaten du, igual energia. Porque jartzen da maiura aurrean, eta azten da mugitzen eta antzatzen eta, da como hostia. Antzatik ezin da ikusi, baina horretik supongo dela baten du guztan, izango da Bai, ez dakit. A ber, hasieran zaila zen, esan dut. Gaitu dituta elektrotxaranga batera moduan, eta hori, alturagatik bakarrik lehenengo jarako jendea ikusten genuen, eta musika estiloagatik mugitzeko beste modu bat, ez balima da eska, beti nahi gabe denak antzeko mugitzen gara, eta izkerateki batera igotzeko orduan, hasieran, hola, zu bakarrik, publikoarekin, gaina ikustuzu mundu guztia, zen pixka bat horrek bai txopatu ninduela, eta hasieran enpresatzen nuen pixka bat, gaizki ez baino ez dakizu nola mugitu, eta gero bai joaten askatzen, nik uste biok askatu garela pixkanaka, eta gozela disfrutatzen, eta egiten dugun hori lasai egiten, eta gustatzen bat zaio jendeari, hobe. Eta adibidez, niri etorri zeto zongik parte horregatik ere bai, gitarra izatea, porque jartzen ez gitarraren atxan, eta nagoero zago, ez dakit geldi egon da, atxan, porque, sin más, nire mugitzako ez da gehiago. Da zailagoa, miarri badok esperientzia, eta nire gitarrarekin dugu. Babes bat gehiago, ez? Eskudoa. Hori da, da beste kapa bat gehiago jendari aurrean, da, jazta, horin badakitzer egin. Osongi. Eta zer da esango zinukea dela Ganibetek, edo musikak, aipatu duzuela elektrotxarangak ebai, ekarri dizuen gauzik hobena? Nik uste dut niretzat izan daitekela jendea. Osea, jendea ezagutzea toki desberdinetako pertsonak, ikustea, oraindik ez dugu herri askorik bizitatu, baina ikustea nola dagoen gauza herri bakoitzean, ezagutzea jendea, izatea tratua beste taldekin ere bai, eta ni horrek asko pozten hau hori. Ikustea beste talde bat nola dauden, gaur lanatzea esperientzak eta alako gauzak, niretzat hori da, nire ustez honek daukan gauzarik horretako. Nik ere gehituko nuke, gustatzen zaigun hori egiten dugula, nahi dugulako, eta baratzen dugula oso ondo. Orduan, hobi bat ondo egite eta ondo pasatzea nitzat da kriston txoioa. Eta esan duen bezala, herri batera joan eta ezagutzen dituzu, taldekideak, soinuteknikariak, antolatzailea jendea, eta orduan nahi gabe bazoaz sare bat irekitzen, edo jende berri irekitzen, eta gero polita da ez dakin hon elkartzea ez dakin horrekin, eta ginen, eta polita, eta horretaz gain ikuste herri pila bat ezagutzea, edo txoko pila bat, Euskal Herriko txoko pila bat ezagutzea, eta polita da, usurbilen egon da gonden, baina zen usurbileko gauzo bat, eta olako txokoak ezagutzen niri gustatzen zait. Eta nora gehiago eraman zaitue, Ganibetek? Bilbora aipatu duzue, usurbilera? Jogo nuen San Ferminetan, Gasteizen ere, Loyola, Urdiain, leku pila bat, Algortan, Bialdi. Iparraldea bakarra galetzen zaizue, ez? Ez gaituzte ditu. Ez zaila gustatzen. Bortziretan ere bastante. Bortziretan ere bai. Baina oso pozik, esan dugun bezala, ibilbedi gabeko talde bat eta hainbeste kontzertu eta horrelako aukera, izan da, atzo, aurrekoan egiten garen Kaskagorrin egon da esaten genuen. Zer ari gara, Kaskagorrin jotzen? Osea, 20 urtekin? Osea, izan zen, gainera, ekain igozen lehenengo, eskargatu zuten eta zitzen kargatzen, eta dago jende pila bat. Igotzen naiz, hola begiratu, eta zen, ostras, Oskar badago. Izan zen punto, ostras, zer da hau? Osea, izan zen, nintzat. Bai. Gutxi gaio. Izan zen, Gaskabarrikoa zen niretzat ez dakit inflexio puntu bat edo behintzat
gauzak atzerak ikusteko momentu bat zaidez hori. Jo genuen San Ferminen, baina, osea, oso ongi, muy guapo. Txosnagunean edo... Bai, herri San Ferminetan, Bai, txosna. oso ongi, jo genuen gazte zen, oso ongi, baina eski aurreko izan zen pasada bat, eta zain como eski duela urte bat. Geneukan abesti bat, igota, sin más, igotzeagatik abesti bat kasi, eta... Urreko gaztetxean jota. Urreko gaztetxean jota 2 mikrorekin, eta bengo, eta zen como... Asi más oso gustara. Bai. Zerratik oso egiten duzen seinale izango da, bai. Bai, bueno, bai. Agian ari gara zer ongi egiten eta gero ere izan dugu sorte handia, baina bai, ikuste dut ari garela sorte hori modu batera edo bestera aprobetxatzen eta ez dakit. Bueno, sorte kontua izan daiteke, baina gauzak ez badira ongi egiten ere egia da ez gintuztela berriz daituko, ez gintuztela kontuan hartuko gauzak egiteko eta bai, zerbait hori ongi ari gara egiten eta ez dakit, jarretuko dugu sakatzen dugun arte. Eta hemendik aurrerako baduzue, bueno, erronkarik, epe motz edo luzera, esan duzu abesti berrik egiten bidea hori. Bueno, epe motzera bihar deskantzatu, ze gaur dugu ja udako azkeneko kontzertua. Gaur gauean? Gaur gauean, Non? Ibarran. Eta gero ja, bueno, deskantzatu aldena, eta gero epe motz barra ertainera, gura bestiei kaina eman, eta berandu baino lehen, bueno, eperik jarri gabe baina berandu baino lehen, abestiak atera, eta zerbait atera kalitatezkoa pentsatzen duguna izan daitekeela, eta hortan sinistu, jarritu horrekin, eta kendu bertsioak. Batzeko. Eta bukatzeko zerbait esan nahi duzue ikus-entzuleri? Bazakigu. Sin más, onaino aguantatu baduzue, eskerrik asko gu entzuteagatik eta gu ikusteagatik. Ez bagaituzu entzun gure musika, gani bet gara. Eta alba duzu etorri gure kontzertutara, nik uste dut dela Spotify edo YouTubeen entzutea baino pixkatu beha, kontzertua ikustea. Ez dakit, kontzertu handi eta talde handiak ikustea oso polita dela eta oso ondo dagoela, baina talde txikiak eta euskal talde txikiak ikustea ere polita dela eta gauza polita deskubritzen direla, nik bertan deskubritu ditu talde txiki politpila bat uda hontan eta Zara, guapísimo. eta animatzea, nahiz eta ez ezagutu edo, kontzertutara joatea eta animatzea. Inorrez da azten jotzen estenatokian ditan. Ez baditugu bertako taldeak babesten, zertarako ikusi musika. Sin más. Ongi eskerrik asko gazteek. Zuei eskerrik asko. Izoztuta, geldi zaude, sabaiari begira. Dantzan aurre ikusten zen panorama. Zerditan, biziara hil, amets geztok errena. Zeak gure gorputz profanoetan. Babesik gabe gauden lurra besarkatzen ezpaietan odolata ilusioek garreztan negarren galdu duten kontrola.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.